Gaurkoan inoiz baino jende gehiago daukagu, Jose Ignacio. Ez dakit interesa handia piztu du honek. Eta ena izarritzen. Egia esan, bakizute duela urte bete, hasi genuen ibilbidea hemen Gipuzkoako Foru Aldundian, bi alderdi politikook eskutik helduta, hasi genuen eta laburbilduz esango dudana da, izan dela urte bete oso emankorra eta oso intensoa aldi berean. Pentsatzen genuen urte bete pasata, merezi zuela, bai Asensio jaunak eta biok hemen agerraldi bat egitea medio guztien aurrean, azaldu zein izan dan urte bete honetan egindako ibilbidea, zeintzuk izan diran egin ditugun urratsak eta aurrera begira ere zein den gure egitekoa eta zein izango den gure jarrera gobernu bezala. Merezi zuen hortaz irakurketa bat egitea ibilbide honen ingurukoa. Dakizuenez, aurreko urteko ekainaren 29an urte edo legealdi berria hasi genuen, aurpegi berri askorekin, gaurkoan ere aurpegi berri bat inkorporatu dugu gobernu kontseilura, Felix Urkola jauna diputatu izango da bide azpigituretan eta lurralde estrategian, beraz jarraitzen dugu bideo horretatik, eta lehenoen nion bezala oso urtebete emankorra izan da hau Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat eta hortaz lurraldearentzat, Gipuzkoarentzat. Azpimarratu nahiko nuke, naiz eta zailtasunak handiak izan diran azkeneko urteetan, guri gustatzen zaigu datu bat mahai gainean jartzea, eta da indize batena, Gini indizearena justu, 23 kopuruz, 23 punturekin neurtzen du Gini indizeak Gipuzkoaren egoera zein dan, desberdikeria sozialei dagokienez, eta hau azpimarratu nahi izaten dugu, ze Gipuzkoako lurraldea da bakarra Europa guztian, zailtasun handiak eukiarren, eta horren adibide pandemia, eta horrek izan duen eragina mundu guztian zehar, Gipuzkoa izan da lurralde bakarra, bere datu horretan, hobera egin duena. Eta Eslovenia bakarrik dago Gipuzkoaren aurretik desberdinkeria sozialei dagokionez. Eslovenia, gainontzeko guztik Gipuzkoaren atzetik daude. Eta hori da horrela, helburu partekatuak finkatu ditugulako eta helburu hori aurre egiteko elkarrekin egin dugulako bidea. Gipuzkoako Foru Aldundiaren barruan eta baita gainontzeko eragile, erakunde eta gizarte antolatuarekin ere. Helburu partekatua finkatu eta horri aurre egiteko gai izan gera eta horrek emaitza egokiak eman ditu. Beraz, hori da gure ustez jarraitu beharreko bidea. Aldi berean ere, inoiz baino pertsona okupatu gehiago daukagu Gipuzkoan, 340.000 lagunen langa gainditu dugu berriki lanean daudenena. Hala eta guztiz ere, noski eskuartean lan asko eta asko daukagu egiteko, eta gu legealdia hasi zenean jarri genituen edo ezarri genituen ezaugarri batzuk, gure ustez Gipuzkoako Foru Aldundiak behar zituenak, eta horri edo ezaugarri hauei eusten diegu. Lehenengoa epe luzeko begirada behar duela gurea bezalako erakunde batek, ez motz eta ez ertaina, baizik eta epe luzeko begirada behar duela, estrategia finkatzeko etorkizunera begira. Bigarren ezaugarria aurrerakoia izango zela sozialean, hori jarri genuen ezaugarri bezala gure aldundiarentzat eta bide horretatik jarraitzen dugu. Hirugarrena berritzailea ekonomian, etorkizuneko ekonomia, etorkizuneko industria, etorkizuneko lanpostuak horrietan sakondu behar genuela, eta azkenik gertukoa. Gertukoa, alegia gaiei gertu erantzun eta elkarrekin erantzungo ziena. Ardatz horietan guztietan urrats sendoak eman ditugu urte honetan zehar eta honen inguruan ere hainbat datu eman nahi ditugu. Eta atzetik hasita, gertukoagatik hasita. Ezaugarri horri garrantzia eman diogu eta honetan lanean aritu gara. Eta horren adibide ere gaurko agerraldi hau, alegia Jose Ignacio Asensio eta ni neu elkarrekin gaude gobernu honetan, eta esan beharra daukat oso balorazio positiboa egiten dugula gobernu honena, gure artean dagoen konfiantza maila, gardentasuna, leialtasuna eta elkarrekin lan egiteko gaitasuna. Eta hori azpimarratu nahi dut. Bi alderdi politikoek ideologia desberdinak eukiarren, argi euki genduen bagenituela helburu partekatu batzuk, identifikatuta geneuzkanak, eta helburu horiei aurre egiteko gaitasuna eukiko genuela bi alderdi politiko
desberdin hauek. Gure ideologia mantenduz bakoitzak berea, helburu partekatu finkatu eta horiei aurre egiten asmatu dugu urte honetan zehar. Eta nahi nuke, eta argi daukat oso, hori izango dela gobernu honen jarrera, bai Alderdi Sozialistaren eta Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik. Zailtasunak gainditzeko gai izan garelako eta izango garelako ere etorkizunean. Eta hori azpimarratu nahi dut, izan ere iruditzen zaigulako elkarlanerako prestutasun hori eta leialtasun hori ona dela gure konfiantzari dagokionez eta ona dela Gipuzkoarentzat ere. Aldi berean, esan genuen gure legealdia, barkatu etzela izango bulegoko legealdi bat, kalean egongo ginela asko eta kalean noski horrek esan nahi duna da gainontzeko erakundeekin, Jaurlaritza, gainontzeko foru aldundiak, udalak, eta aldi berean ere eragileekin ere. Eragile ekonomikoak, eragile sozialak, enpresak, elkarteak, eta bar, eta bar. Eta lan horretan gabiltza buru belarri. Aldi berean, gainontzeko alderdi politikoekin ere lanketa egin dugu, badakigu urte honen hasieran hauteskundeak izan genituela, hauteskunde giroa baldintzatu zituenak noski akordioak lortzeko aukerak, baina naiz eta askotan mahai gainean ez diren jartzen, eta barkatu idazu hor pixkate batean joa. Gehiagitze egiten dut eta gero ahotsa urratzen zait. Naiz eta baldintzak zailak izan, alegia aurrek hauteskunde giroak honek erabat baldintzen zituen alderdi politikoek eduki zezaketen borondatea adostasunetara iristeko edo adostasun horiek irudikatzeko esan nahi dudana da eta azpimarratu nahi dudana da eduki degula gaitasuna beste alderdi politiko guztiekin adostasunetara iristeko. Horren adibide. Ondarearen gaineko zergaren egokitzapena, Espainiako estatuarena egokitu beharra zegoen eta hori Podemosen eskutik lortu dugu. Ekintzailetzari dagokionez pizgarriak onartu ditugu Gipuzkoako batzar nagusietan eta horiek Alderdi Popularrarekin lotu ditugu eta zinemagintza babesteko pizgarri fiskalak lotu ditugu EH Bildu, Podemos eta Alderdi Popularrarekin ere. Hortaz, naiz eta hauteskunde giroak baldintzatzen zituen asko akordioak eta akordio horiek irudikatzea, gai izan gera alderdi politiko guztiekin adostasunak erdiesteko. Gertukoa aipatzen nuen. Bestea, bigarren ezaugarria aurrerakoia gizarte zerbitzuetan. Eta hor ere urrats handiak eman ditugu legealdi honen hasieran. Besteak beste, adin berri, egoitza eta berrikuntza zentroren obrei bultzada eman diegu. Aldi berean, bi egoitza berritzaile, Elgoibar eta Irunen, horiek ere martxan daude. Irungo Arbesen 2026an ateak zabalduko ditu eta Elgoibarko egoitza ere berehala martxan jartzekoa da. Eta horrez gain beste herri batzuetan jarri ditugu gizartegintzako arloan eredu oso berritzaileak. Arrasaten, Urnietan eta Zarautzen hala nola. Eta horiek Gipuzkoarako ere eredu izango direnak. Aldi berean, ariak bakardaderen aurkako estrategia eta honi garrantzia berezia ematen diogu. Zergatik, gizarte arloan ikusten dugulako errealitate berriak nagusitzen ari direla, 55 urtetik gorako 3tik batek aitortzen du nekez estigmatizazio handia dagoelako, bakardadea sentitzen duela. Horrek ez du esan nahi bakarrik dagoenik, baizik eta bakarrik sentitzen dela. Eta estigmatizazioa aipatzen du edanean da, 5,5 bakarrik aitortzen duela libreki egoera hori bizitzen duela. Gainontzekoi asko kostatzen zaie hori aitortzea. Eta ariak estrategia hau herri batzuetan hasi zena lurraldera zabaltzera goaz, baina ez bakarrik adinduei begira, baizik eta baita ere gazteei begira. Izan ere, naiz eta mundu erabat interkonektatuan bizi garen, gazteen artean, nerabeen artean ere bakardadea ari da nagusitzen. Eta errealitate horri erantzun partekatu bat eman behar diogu. Lehen aipatzen genuen bezala, helburu partekatuak ditugu, bakardaderi aurre egitera eta horri komunitatean erantzungo diogu estrategia honei esker. Ariak estrategiari esker.
Beste ezaugarrietako bat, berritzailea ekonomian, eta honi benetan garrantzia handia ematen diogu, gainontzekoei ematen diogun bezala. Zergatik, mundua oso azkar aldatzen ari delako, eta azkar aldatzen ari den horretan, ere apostuak egin behar ditugu lurralde bezala, herri bezala, ona geran horretan, eta etorkizuna duten esparruetan lan egiteko, eta gure apostuak horietara bideratzeko. Etorkizuneko lanpostuak eta etorkizuneko ekonomia izango ditugu apostu bezala. Mobil berrikuntza zentroko obrak azken txanpan sartzen ari dira. Honek sekulako ekarpena egingo dio lurraldeari, eta irikitzen den momentuan eta ikusten dugun momentuan gure begiekin zenolako ekarpena egingo diogun elkarrekin, ez Gipuzkoako Foru Aldundiak bakarrik, baizik eta gainotzeko erakundeekin batera, benetan ikusgarria izango da, eta sinistuta gaude ekarpen handia egingo diogula gure industriari. Teknologia kuantikoen poloa horrek ez du suposatzen bakarrik 6. ordenagailu, superordenagailua Gipuzkoan egongo dela, horrek esan nahi duena da, sekulako aukerak eskainiko dituen superordenagailu bat edukiko degula Gipuzkoan, hemen bertan, gure industria osoari, enpresa guztiei aukerak biderkatuko dizkiona. Aprobetxatu behar dugula, gure ekonomia guztian erabilgarri izan dadin. Determinazioa daukagu berritzaile izateko eta bide horretatik jarraituko dugu. Horregatik ekitzailetasunari bultzada eman diogu pizgarriak onartuz. Horregatik berrikuntzari garrantzia handia ematen jarraituko dugu. Horren adibide, barne produktu gordinaren 2,75 berrikuntzari bideratuta dagoela. Berri onak ere baditugu ekonomiaren arloan, terapia aurreratuen arloan, hor ekonomia oso bat sortzen ari da hemen Gipuzkoan, horren adibide ere, enpresak ere ari direla hemen sendotzen, biralgenek iriki dituen laborategi berriak ere oso berri ona dira gure lurraldearentzat. Eta horrek, horren inguruan sortzen den ekosistema guztia elikatzen jarraituko du, eta etorkizunean bide horretatik jarraituko dugu. Erreztaile izaten eta horretara bideratzen gure ekonomia. Por tanto, cumplimos un año desde el inicio de esta nueva etapa en la Diputación Foral de Guipúzcoa. Como decía, ha sido un año muy intenso y muy fructífero al mismo tiempo, avanzando con paso firme en el plano social y también en el plano económico, con proyectos de largo alcance, innovación en política social, innovación también en la política económica, con un gobierno cercano que quiere trabajar mediante la colaboración, que es la mejor manera de encarar los retos que tenemos como territorio. Es el momento de dar un salto en la innovación política, apuestas de futuro, insisto, innovación en política social, innovación en la economía, cercanía y colaboración para que todas las personas, todas las empresas puedan llevar adelante sus proyectos vitales, sus proyectos de empresa y fomentar el bienestar integral de todas las personas, que es el objetivo estratégico que hemos establecido como Diputación. Jarraian, Jose Ignacio Asensiori diputatu nagusi ordeari hitza emango diot bere valorazioa egin dezan eta osatu dezan ere orain arte egin dugun ibilbide honetan bai transizio energetiko, ingurumeneko, kultura eta inguruen alorrean. Jose Ignacio, zurea dezuitza. Bai, eguno guztioi eta mila esker diputatu nagusia. Bueno, azpimarratzeko ja esan didan gauza asko, ez? Eta ez errepikatuko noski. Baina bai azpimarratu ze bai gauza. Bueno, hau esan dezakegu diputazioa eta hemen egiten digun politikak ze suposatzen du Gipuzkoan martxan dagoela. Eta gure paso sendoak eman ditugula azkeneko urte honetan. Beti helburu batekin, ez? Gipuzkoar guztion aurrerapena eta ongizatea bideratzeko. Eta Foru gobernu honek 3 eremutan egin du lan, akordioa eta aniztasuna, hori izan da beti bi alderdion asmoa, akordioa sendoa ikutzea eta Gipuzkoarron aniztasuna bermatzea. Noski, plan badaukagu, plan estrategikoa, orain dela gutxi aurkeztu genuen eta hemen aipatu da, eta proiektu estrategikoak, batzuk ere aipatu dira, batzuk oso garrantzitsuak eta etorkizunera begira beharrezkoak diren proiektuak eta plangintza. En el primer ámbito que comentaba, este es un gobierno de acuerdo y pluralidad, un gobierno de coalición, pero creo sinceramente que es un fiel reflejo de lo que es la sociedad guipuzcoana, centrado y al mismo tiempo que respeta esa pluralidad. En tiempos de extremismo y populismo, este gobierno representa una estabilidad y un interés especial en tener acuerdos con todos los grupos políticos
como se ha manifestado por parte de la diputada general. Un acuerdo del Partido Nacionalista Vasco y del Partido Socialista de Euskadi, Euskadi Ezkerra, pero evidentemente abierto a toda la sociedad, a una sociedad que es plural y que requiere respuestas cada vez con más consenso y cada vez con más partidos políticos, como no puede ser de otra manera. Es la única forma que los extremismos y que el populismo no tenga cabida en nuestra sociedad. Un acuerdo entre diferentes para dar respuesta, evidentemente, a la sociedad tal y como es. Esan dudan bezala, desberdinen arteko akordioa, konponbideak bilatzeko, arazoak gainditzeko eta erronkei, etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Este gobierno tiene tres principios básicos, que es la pluralidad, como he citado, la igualdad de oportunidades y la justicia social, fiel reflejo de las políticas que estamos impulsando. El segundo ámbito que comentábamos es un gobierno con un plan estratégico para abordar la legislatura. Ongizatea eta aurrerapenak alde batetik eta elkarbizitza bestetik hori da bermatu behar duguna. Aipatu dira, enplegua, aberastasuna, gizarte politikak horiek dira gure gizartea berdinago izateko. Gini indizea aipatu da, ondo aipatu duen bezala gure aldun nagusiak edo diputatu nagusiak. Un gobierno, además, que tiene que hacer frente a los retos presentes y futuros, que a nadie se le escapan, pero que ya están en marcha en este gobierno, que vienen de legislaturas anteriores, pero que estamos impulsando y acelerando, a pesar de las dificultades que podemos tener. Y hablo de la digitalización y transformación tecnológica, ya se ha citado, la transformación social y de los cuidados, también se ha citado, las políticas sociales y, por supuesto, la transición ecológica y el cambio climático. Citaré alguna de ellas. En este tercer ámbito, también quiero hacer mención a lo que decía al principio, que este es un gobierno en marcha que está afianzando, acelerando y, evidentemente, todas las políticas que se pusieron en marcha, yo diría que no la legislatura anterior, sino incluso hace 2 legislaturas que transformaron por completo lo que venía siendo la política guipuzcoana y lo que pusieron la política mirando al futuro. Esan dudan bezala, gobernu akordioa, gobernu plana eta proiektu zehatzak dira gure ibilbidearen bidea, ez? Citaré algunas de las políticas concretas que hemos impulsado en las áreas de sostenibilidad, de cultura, deporte, juventud y cooperación y también de movilidad y ordenación del territorio. Las citaré porque si no, no terminaríamos nunca esta rueda de prensa y seguro que lo tenéis muchas preguntas. Solamente las citaré y luego si queréis profundizar en alguna de ellas lo haremos, ¿no? En el ámbito de sostenibilidad, tengo que decir alto y claro que hemos puesto en marcha todos los proyectos que teníamos para esta legislatura. Evidentemente, ponerlas en marcha no quiere decir que estén acabadas, pero nos quedan 3 años para ejecutarlas y las ejecutaremos por completo. En comunidades energéticas hemos puesto 15 comunidades en marcha. Están en marcha ya en este primer año de legislatura y el objetivo es que lleguemos a todas y cada una de las ciudades. Una auténtica transformación y cambio de paradigma de lo que supone la transición energética de Guipúzcoa. Hemos puesto en marcha también la Oficina de Transformación Energética en el ámbito de Naturclima, liderado por la Dirección de Transición Ecológica. Estamos en licitación con el Centro de Preparación y Reutilización de Zubieta, que será uno de los proyectos estrella para esta legislatura y que verá la luz al final de la legislatura. Ya por el año 26, principios del 27, estará en marcha. Y no me quiero olvidar de toda la transformación que tenemos que tener, en todo lo que supone el almacenaje, más allá de la movilidad, que se ha citado proyectos como Móvil, que tenemos impulsados en esta Diputación, también el Circular VAT, que dará un impulso a través y a partir de los centros tecnológicos que tenemos en Guipúzcoa, pero evidentemente con el apoyo de la Diputación, donde daremos un impulso importante a este ámbito. Kultura lankidetza Gazteria eta Kirol departamentuko agitaldeiko lehen urtean ja jarri dugu martxan baita ere Koldo Mitxelenaren kulturgunearen berrikuntza, ez da gutxi, eta 2025 bukatuko den egitura bat izango da, eta nik uste dut hau oso berritzailea izango dela argi eta garbi. Baita ere, gertu kultura jarri dugu martxan, ez? Kultura eskola programak adibidez 83 ikastetxeekin lankidetzan gabiltza eta 700
eta 82 jarduera jarri dira martxan. Baita ere, kirol zuzendaritzak lehentasuna eman dio eskola kirolaren ereduari, eta hemen aipatu behar ia 8 milioi euro bideratu dira kirol instalazio jasagarriak bultzatzeko. Nazioarteko lankidetzan ere hainbat erronka bideratu dira, eta gazteria zuzendaritzan gazteekin lanean jarritzea aisialdi osasungarri bat sustatzeko, eta hemen ere zenbait egitasmo egin dira. En el ámbito de la movilidad, sin citar, creo que es una de las políticas mejor valoradas históricamente, mejor valoradas de la Diputación. Como bien sabéis, se ha consolidado la movilidad como derecho social, hemos prorrogado los descuentos y tenemos más de 26 millones de viajeros, lo cual significa la enorme importancia que tiene y la consolidación, una de las políticas más importantes que tiene esta Diputación, junto evidentemente con las políticas sociales. Sistema MUGI, que ha supuesto que hayamos abierto nuevos programas, digamos, nuevos servicios muy valorados por la ciudadanía: acceso al aeropuerto de Loiu, la motora de Pasaia o, sobre todo, la movilidad universitaria que tanto se valora por nuestros ciudadanos. En el turismo sostenible lo mismo. Estamos impulsando nuevas políticas con, sabéis que se ha lanzado ya el proyecto Muy Guipúzcoa en Guipúzcoa y ya lo tenemos en marcha. No voy a entretenerme mucho más. Sabemos que tenemos un futuro donde, tenemos riesgos, tenemos incertidumbres, pero la política del Gobierno es clara. Se ha citado anteriormente, yo también lo quiero subrayar. Trabajamos unidos, trabajamos en colaboración con otros grupos políticos, evidentemente, con la sociedad en general y con la ciudadanía, evidentemente, que tanto necesita que les escuchemos, pero sobre todo que trabajemos con ellos. Seguiremos avanzando por una Guipúzcoa más justa y con más futuro, y ese es el objetivo de todas las políticas que se ponen en marcha. Taia bukatzeko, noski, elkarlanean, eragile ezberdinekin lanean, noski, torkizuna ziurgabea dela badakigu, baina hola eta guzki gure erronkari aurre egin bertzaie, eta beti lankidetzan. Eta nire aldetik hemen utziko dut. Esker. Eskerrik asko zuri. Eta amaitzeko, nik aipatu nahiko nuke askotan esaten dugun zerbait, biok bete aipatzen dugu, gure lurraldeak oinarri sendoak dituela eta benetan baldintza oso onak dituela etorkizunari aurre egiteko. Baina horrek ez du esan nahi dena ondo dagoenik, ze askotan zenbakien atzean pertsonak daude eta pertsona horiek arpegia dituzte eta bizipenak dituzte. Hemen badaude pertsona asko, proiektu enpresa asko ere, momentu gogorrak bizitzen ari direnak. Eta horiek ezin ditugu inondik inora ahaztu. Horiek ahaztuta aurrera jarraituko lukeen lurralde batek, ez luke behar besteko zilegitasun eta kohesio maila eukiko. Beraz, guretzako ezinbestekoa da aurrera egitea danok elkarrekin, bazterkeria egoeran egon daiteken edo bazterkerian erortzeko arriskuan dagon horri bizkarra eman gabe, alegia horri ere lagunduz. Beraz, etorkizuneko erronkei aurre egiteko baldintza oso egokiak dauzkagu, baditugu pertsona batzuk lagundu behar ditugunak, eta horiek laguntzen jarraituko dugu, enpresei ere laguntzen jarraituko dugu beharra daukatenean, eta errealitate berriei, orain arte ez zeudenei ez behintzat modu hain nagusian erantzungo diegu. Bakardadea, buru osasuna eta belaunaldi berrien aldaketak ere beharrezkoak ditugu. Beraz, 3 elementu horiek kontuan hartuta eta ezinbestean eskutik helduta. Horregatik ematen diogu ariketa honi benetako garrantzia. Ze orain arte egin dugun ibilbide honetan eta aurrera eman ditugun proiektu guztietan, hor gainotzekoekin elkarlana ezinbestekoa izan da. Bai pentsatzeko garaian, baita ere proiektua martxan jartzeko garaian, esperimentatzeko garaian, eta gero horiei bide emateko garaian. Bakarrik ez gera gai izango. Ez gu eta ez gainontzeko guztiak. Beraz, elkarri eskutik helduta, alderdi politiko, eragile eta gizartearekin eskutik helduta, gai izango gera etorkizuneko erronka hauei aurre egiteko, etorkizunek proiektuak martxan jartzeko, ilusioa emango diotena eta indar berria gure lurraldeari eta hortaz gure herriari, aldi berean kontuan hartuko dituenak, zaurgarrienak, eta errealitate berri horiekin aurrera egiten asmatuko dugu elkarrekin. Hortaz, Gipuzkoako Foru Aldundiaren buru naizen enean, eskerrak eman nahi dizkiet diputatu guztiei egindako lanagatik, lan handia izan da, apaltasunez ari gara lanean, baina ilusio handiz eta ambizio handiz herrigintzan,
Eta noski baita ere bi alderdi politikoei, bai Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, hau posible izan delako elkarrekin adosteko gai izan garelako. Eta hori azpimarratu nahi nuke. Hortik aurrera galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest gaude biok. Aipatu duzu Eider, barne produktu gordinaren 2,75 ekintzailetasunari bideratua dagoela edo berrikuntzari edo hori ez zait argi gelditu? Bai, beti neurtzen da eta Europa mailan ere alderaketa egiteko neurtzen duguna da lurralde bakoitzak, herrialde bakoitzak bere barne produktu gordinaren zenbatekoa bideratzen duen berrikuntzara. Bai, berrikuntza da, bai enpresek zenbat bideratzen duten eta baita ere zientzia arloko erakundeek eta 2,75koa da. Hori dago hobetzen jungera zifra horiek, apostu handia eginda gure lurraldean berrikuntzaren alde, ikusten degulako berrikuntza dela etorkizuna eta etorkizuneko sektoreak eta datu oso altua da, alderatuta bai Bizkaia eta bai Arabarekin, noski Espainiako estatuarekin eta hor badaude herrialde batzuk Europan gure aurreti daudenak, baina gutxi eta gutxigatik. Beraz, eta hor ere badaukagu hobetzeko tartea, baina hor posizioak irabazten ari gera eta postu horri eutsi beharrean gaude. Baina hori da, barne produktu gordinean zenbat bideratzen dugun berrikuntza eta ikerketara. Eta alegin partekatu bada. Guipúzcoa avanza con paso firme mediante acuerdos, encuentros. Esta misma tarde, un encuentro con el Lehendakari Imanol Pradales, con los 3 diputados. ¿Qué se espera de esta reunión y qué se pide también por parte de la Diputación de Guipúzcoa? Euskeraz eta gazteleraz esango dizut, inportaz balin bazaizu. Bai, ondo. Gaur arratsaldean lehendakariak deitu gaitu Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako diputatu nagusiak berekin elkartopo egiteko Ajurianean eta hori izango da lan bilera bat eta garrantzia handia ematen diogu Gipuzkoako Foru Aldundian gaurko topaketari, gaur goizean ere komentatzen aritu gera Jose Ignacio Asensio eta biok, izan ere ezinbestekoa dugu elkarlana, leno esaten nuen bezala, herri bezala, lurralde bezala eta hor erakunde nagusiok eskutik egin behar dugu bidea. Bakoitza zertan dan ona identifikatu eta horretan gure indar guztiak jarri. Eta ezinbestekoa dugu elkarlana. Orain arte Eusko Jaurlaritzarekin elkarlana oso ona izan da, orain Jaurlaritza indar berritua dator, sailburu berriekin, lehendakari berriarekin, eta gure arteko konfiantza oso ona da, baina espazio horiek zaindu behar ditugu, eta gaurko bilera izango da, abia puntu bat, gero martxan jartzeko hainbat eta hainbat egitasmo, eta aurretik zetozenei ere auspoa emateko. Baina seguru nago lehendakariak eskatuko diguna da, ikusita zenolako egoera dagoen munduan orokorra, ziurgabetasun handia, jakinda, bai gure lurraldea gure herriak oinarri sendoak ditugula, hauei aurre egiteko elkarrekin egin behar dugula bidea. Eta seguru nago hori izango dela mezua, eta hori izango da baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiak eskatu izan duena beti, eta eskatuko duena etorkizunean ere. Beraz, gaurkoari garrantzia handia ematen diogu. Y en castellano, efectivamente, nos ha llamado el Lehendakari. Hoy tendremos un encuentro en Ajurianea con los diputados generales de Araba, de Vizcaya y el propio Lehendakari. Damos mucha importancia al encuentro de hoy. El nuevo Lehendakari acaba de iniciar su camino, el nuevo gobierno acaba de iniciar su camino. Hasta ahora la colaboración con el gobierno vasco ha sido muy fructífera, pero estoy convencida de que con el nuevo gobierno vasco, con nuevas fuerzas, podremos seguir adelante, sacando adelante a nuestro país y también a nuestro territorio. Es fundamental la colaboración entre territorios, con el gobierno vasco también, puesto que cada territorio tiene sus propias especificidades, también tiene sus propias cualidades y, por tanto, tenemos que reforzar aquello en lo que somos buenos y buenas y colaborar para dar lo mejor de nosotras mismas, de nosotros mismos, a favor de nuestro país. Como decía antes, con humildad, pero con mucha ilusión y con mucha ambición como gobiernos. ¿Le va a hacer algún planteamiento en concreto al Lehendakari, al nuevo Lehendakari? ¿Alguna reivindicación, alguna demanda por parte de Guipúzcoa, de la Diputación? Bueno, la reivindicación que hemos hecho al nuevo Lehendakari ya se la hemos planteado al inicio de la propia legislatura e incluso antes de su propio nombramiento, y es que la colaboración es fundamental.
Hasta ahora lo ha sido y lo va a tener que seguir siendo en el futuro. Insisto, el momento de incertidumbre que vivimos en el mundo, al que Guipúzcoa no es ajeno, es una realidad y, por tanto, para hacer frente a esto, dar seguridad a las familias, a las empresas, al reto de instituciones, tenemos que ir de la mano. Es la reivindicación que vamos a plantear, pero estoy convencida, puesto que conocemos bien al lehendakari Pradales, estoy convencida de que es una reivindicación compartida y, por tanto, estableceremos la hoja de ruta de aquí al futuro. Por supuesto, daremos a conocer los proyectos estratégicos que tiene el territorio de Guipúzcoa, que ya conoce el lehendakari, pero profundizaremos en ellos y le daremos a conocer también nuevos proyectos que daremos a conocer próximamente. Nik galdera bakarra, arratsaldeko bilera horri lotuta, esan duzu gaiz, elkar lanerako edo deia eramango duzuela, baina fiskalitatea mahai gainean ere izango da gaia, gai bezala? Bueno, dakizun bezala fiskalitatearen gaia hori eskumenen arabera dagokie Gipuzkoako batzar nagusiei kasu honetan araugintzarena, bai? Gaur seguru gai honen inguruan ere gogoetaren bat egingo degula, izan ere Gipuzkoako batzar nagusietan eta jakinda fiskalitatea hemen kontemplatzen degula edo ikusten degula tresna bikoitz bezala alde batetik baliabide nahikoak sortzeko, zerbitzu publiko egokiak eskaintzeko eta aldi berean etorkizuneko erronkei dagokienez horretan ere eragiteko, hemen Gipuzkoan talde txostengile bat sortu da, bere bidea egin duena, gaur aurkeztuko du batzorde buruak Otsoa jaunak bere txostena eta horri ekarpenak egingo dizkiete talde politiko guztiek, eta horren inguruan ere ibilbide bat egingo dugu. Hori Gipuzkoari dagokionez, baina Bizkaia eta Araba ere Gipuzkoari begira daude. Alegia, gaur egun ikusita zenolako krisialdi izan ditugun fiskalitateak balio izan du horiei egoki erantzun ahal izateko, baina baditugu etorkizuneko erronkak eta erronka horiei laguntzeko ere balio behar du fiskalitateak. Hortaz, talde horrek egingo du lan hori eta Gipuzkoako foru aldundiak gero hori batzar nagusietan onartzen denean bere foru arau proiektua landuko du eta foru arau proiektu hori landuko du aldi berean gainontzeko alderdi politikoekin adostasun bat bilatu nahian. Posible izan da duela hilabete gutxi, konbentzituta gaude, posible izango dela etorkizunean ere. Eta hor, landu beharra daukagu alderdi politiko guztien artean, eta badakit alderdi politikoek egiten duten lana ez dela soilik mugatzen Gipuzkoara, baizik eta baita ere gainontzeko lurraldeetara. Hori ere eskutik egingo dugu. Lo del breve resumen, si es una indirecta, lo he captado. Bueno, en relación a la fiscalidad, se ha creado una ponencia en el seno de las Juntas Generales de Guipúzcoa, una ponencia a la que han asistido más de 70 personas expertas, ¿vale? 70 asociaciones de todo tipo que han aportado su punto de vista. Hoy el presidente de la comisión, el señor Ochoa, va a presentar el informe de la ponencia y los grupos políticos tendrán una semana para hacer sus aportaciones. Son las conclusiones de la ponencia. A partir de ahí, la Diputación Foral de Guipúzcoa, conforme a esa ponencia, que luego también tendrá su propio debate y tendrá su votación, si no me equivoco, el 18 de este mes, va a elaborar un proyecto de norma foral y ese proyecto de norma foral será discutido con el resto de los partidos políticos con el fin de llegar a un acuerdo. ¿Cuál es la visión de la Diputación Foral de Guipúzcoa a este respecto? Tenemos una fiscalidad que ha respondido bien a las últimas crisis, tanto a las familias como a las empresas les ha podido ayudar en un momento muy difícil, pero teníamos la oportunidad de que la fiscalidad siguiera respondiendo a los retos que tenemos como territorio y a los retos que tenemos como país también. Y, por tanto, queremos ahondar en eso. Estoy convencida de que seremos capaces de llegar a un acuerdo. Es un trabajo que se ha hecho en el seno de las Juntas Generales de Guipúzcoa, que por supuesto hemos seguido desde muy cerca y con la colaboración de la Diputación Foral de Guipúzcoa y por supuesto el resto de los territorios también están mirando a esta ponencia y eso se está trabajando en el seno de los partidos a todos los niveles para intentar llegar a ese acuerdo que va a ser bueno para Guipúzcoa y que va a ser bueno para nuestro país. Sí, el 18 de julio, perdona, ¿has dicho que se presenta el informe ya de conclusiones o...?
Voy a poner encima de la mesa los datos y si me equivoco los corrijo, ¿vale? Estoy hablando de memoria. Hoy se presenta el informe de la ponencia por parte del presidente de la comisión, el señor Ochoa. El 8 de julio los grupos políticos van a presentar sus aportaciones. Y más adelante los grupos políticos lo van a debatir, es que recasco José Ignacio, y el 18 de julio se votará en Comisión de Hacienda. Por tanto, hoy informe de presidencia, la semana que viene aportaciones de los grupos políticos y debate y votación el 18 de julio de este mes. Y luego, por supuesto, darle forma de proyecto de norma foral que solo hará la Diputación Foral de Guipúzcoa. Y luego las enmiendas, debates y demás, con la esperanza de que pueda ser aprobada la norma a finales de este año. Beste galderarik? Ez dago bestelako galderarik, beraz, Jose Ignacio agurtzea besterik ez zaigu gelditzen. Neuko bion izenean, gobernuaren izenean, eskerrak eman zuetako bakoitzari, eta etorkizunean oraindik gehiago egingo dugu, berriro dio tapaltasunez, baina ilusioz eta ambizio osoz. Eskerrik asko guztioi.